2012ko maskaradak gamere zigako gazteek eman behar zituzten, baina azaroan herrian izandako gertakari tragiko baten ondorioz, bertan bera utzi zuten asmoa. Aurten ez da maskaradarik izango Zuberoan idatzi eta esan genuen orduan. Urtarrila amaieran berriz, ez uste goxoa etorri zen. Ikastoletako ikasle hoien elkarteak hartu zuen bere gain maskaradak ematea. Apirilaren 8an hasita, 5 emanaldi besterik ez dituzte egingo. Beren burua prestatzeko denbora gutxi baitute eta gainera herri askotako dantzariak biltzeak zailtasun batzuk gaineratu dizkio prestakuntza lanari. Orduan aurten gu gira dantzari erakasleak, bi neska. Orduan zaila dena da denbora gutxiz behar dugula lan egin. Eta etortzen dira bost edo sei erri desberdinetarik. Eta behar da jakin, Zuberoan erri bakotsak baduela bere dantzatzeko manera. Orduan hortan zaila izan da, dantza berdinaren ikastea dantzari. Berritasun handia da elkarte batek ematea maskarada eta ez herri batek. Ezoiko egoera bati eman zaion ezoiko irtenbidea da. Zuberoan, baina, ez da beti ongi hartua maskarada edo pastoraletan aldaketa handiak ezartzea. Agu, agu! Laza hutako menti! Buhamik eta besti! Gizorak eta emazti! Egizarek eta kritikazari! Bizirinak eta bizitari! Eta da bizti! Kulturan hanitz... Pesu handia emaiten dienek maskadai, hoi segur buhame gehien bat eta zbeita buhame jaun bat. Hoi kritikatu ikizanen da, eta geho ezpeikia herri bat baizik, mena herri hanitz ikastoletako ikastlohiak behikia. Eta bortzaz ez herri bat baizik juntatuik. Ez oikoa da, zalantzarik gabe, Zuberoa osoko kideak biltzen dituen elkarte batek plantatzea maskara da. Hala ere, bada uste duenik maskaraden etorkizuna hortxe egon daitekela. Gero eta zailagoa baita herri bakarrean gazte nahikoa biltzea eta batez ere gazte euskaldun nahikoa. Maskaradek irautekotan herri askotako jendearen parte hartzearekin iraungo dutela uste dute Zuberoako kulturgintzako zenbait eragilek. Ezoiko elementu gehiago baditu aurtengo maskaradak. Batetik, kide guztiak euskaldunak dira. Euskararen atzerakada bortitza bizi du Zuberoak eta ikasle horiek uste dute aurtengo maskaradek balioko dutela ikastolen balioa plazaratzeko. Agur, agur, maskarakaia! Agur, Zahara eta Gazti! Agur, ikaslerik eta langerik! Zitera, agur, jora zuen! Beha, beha! Agur, Xamelinak eta Gabik! Eta gu urdinak netarrak, eta besti! Hane txile beretzine gomenak, eh? Bestetik, maskarada beltzean nabaria izango da emakumeen presentzia. Badira hamarkada batzuk neskak dantzari hasi zirela Zuberoan, mutilik iaz baitzegoen. Gaur egun normaltasunez hartzen da aitzindari gehienak emazteak izatea, baina maskaradako beste rol batzuetan aritzea ez dute hain erraz. Ikastoletako ikasle hoiek generoari begiratu gabe egin dute zereginen banaketa eta hala uhameen nagusia emakumezkoa izango da. Nahi izan diagu nahasi, bai neska bai putiko behitzen neska basa edo basatizu mait, ni hoietan. Eta horretin buhame gehiena haitatuk izan niz, aho handia behitut eta elhia zorotz. Aurretik behin baino ez da gertatu hori, 1982an eskiulak osoki emakumeek egindako maskara da plantatu zuenean. Bai, zertako ez neska bat buhame gehien, berrikuntza bat zertako ez, eta bon, geho balakiagu kritikatuik izanen gehiela eta denako, bera hori asumitzen diagu. Eta... Maskara den historia, edozein tradizioarena bezala, etengabeko berrikuntzan oinarritutako historia da. Erresistentziak beti izaten dira, baina beti gainditzen dira halaber. Nork daki, beraz, aurtengo maskarada ezoikoak ohiko bihurtuko ez ote diren etorkizunean. Maskarada beraren iraupena dago jokoan, eta arekin batera euskararena.
Eta biba kabana eta biba kauteak, eh?